Lurtzaindiak diru kanpaina bilketa berri bat hasi du laborantzarako lurrak laborantzarako atxikitzeko xedez. Arratsaldeon ikus-entzuleo, gaur Mauletik Zuberoako hiriburutik jarraian emago izkigu xehetasun guztiak Nerea Olaso, baina honez gain aktualitateari eta udaren amaierari ere begiratuko diogu gaurko saioan. Ongi etorri! Mobilizazio eguna osasun arloan. Baionan gizarte segurantzaren CPM aitzinean elkarretaratzea egin dute, baliabide eta pertsonal falta salatzeko. Eta aldi berean iparraldeko geriatria zerbitzu publikotako langileek ere greba mugagabea hasi dute. Zehazki 11 zerbitzuri eragiten die grebak, baina langile guztiek babesten duten arren, zerbitzu minimoekin lan egin behar dute eta ondorioz langile guztiak daude lanean egun. Unsa sindikatuak deituta, jende falta dagoela salatzen dute eta lana baldintza duinetan ezin dutela egin. Lurraldeko eta ospitaleko funtzio publikoko hauteskundeetarako kanpaina abiatu du Donibane Garazin LAB sindikatuak. Irailaren 19 arte iparraldea zeharkatuko du sindikatuak herriko etxe, erakunde publiko eta osasun zentroak bisitatuz. Bere xedea da langileengana joan eta bere aldarrikapenak entzunaraztea. Azken urte hauetan funtzio publikoan erreforma sakonak izan dira, funtzio publikoko langileen estatua ahas moldatu duena, errotik aldatu duena, eta gero eta zailago da langile horientzat egunerokoan lana egitea behar den baldintzetan. Beraz hortarako, behar da elkarrizketa sozialiko instantzietan langilea egon behar da, langileria egon behar da bere burua defenditzeko. Sindikatuak besteak beste iparraldea bere osotasunan kontuan hartuko luken osasun sare publiko bat aldarrikatzen du. Sare egoki bat eta kalitatezkoa langileen tratamendurako, baita biztanle eta pazienteen tratamendurako ere. Lurtzaindiak kanpaina berria abiatu du diru bilketa lortzeko, izan ere, herritarren elkartasunari esker laborantzako ondasunak erosten dituzte, etxalde txipiak indartzeko eta instalatzen laguntzeko laborantza herrikoia sustatuz. Kanpaina hori deitzen da Lurtzaindiak segidezan, zenta 2013-tikunat Lurtzaindiak ere maiten du lan handia, alde batetik lur batzuk erosteko, baina ere merkatu espekulatiboaren aurka lan egiteko eta lujak babesteko, hazten gaituen luj hori babesteko. Horregatik da ezinbestekoa Lurtzaindiarentzat finantzak eta solidario hori eta dei egiten diete publiko zabalari eta enpresei parte hartzeko. Lurtzaindiak lehentasunez erosten baititu lurrak higiezinen merkatura atera itzin, lurra laborantzarako galez dadin. Gazte bat nahi badugu lagundu instalatzen, batzutan heldu da bertze proiektu batekin, eta hor behar dira baldintza onak eman proiektu hori bururat ere maiteko. Eta beraz, badira obrak egiteko, batzutan bide batzuk behitzeko, zerrakoak egiteko, batimenduak badirelarik behar dira antolatu, eta hori Lurtzaindiaren lana da baldintza onak emaitea. 2013-tik hunara, kasik 100.000 euro baliatu dira obra horien egiteko etxalde batzutan. 280 hektarea erosi ditu Lurtzaindiak jada azken urteetan eta 41 laborari edo proiektu eramaile lagundu dituzte. Azkena, Ogeli. Mon projet, c'est des plantes aromatiques et médicinales qui sont... Landare aromatikoak, jatekoak eta sendabelarrak landatuko ditut. Batzuk transformatu ere eginen ditut. Sukaldaritzarako landareak izanen dira batik bat. Mais c'est vraiment à destination principalement de la cuisine. Hemen aurtin, etxalde untan, duela 40 urte pasa instalatu zen Bitor, eta orain Bitor erretretan da, eta gaur egun Ogeli instalatzen da. Etxalde hau izan da lehenbiziko etxaldea biologikoan Euskal Herrian, bez simbolikoki ere biziki importantea da, eta orain Lurtzaindiaren bidez transmisioa egiten da, eta ez da berriz saltzen lur hori, beraz interesgarria da ere tresna bezala transmisioa egesteko. 40 urtez biologikoan lanean aritu dira hemen, lurrau zoragarria da dio. Eta proiektuen hastapenerako oso lagungarria da Trebatu izeneko proiektua.
bertze tresna bat, bertze egitura bat, trebatu deitzen dena, eta horrek laguntzen du testatzen bere lana, eta ez da bortxaz lehen urtean berehala instalatzen, baina entxatzen da eta lagundua da bere proiektua muntatzeko eta ikusteko zinez balio duen luzarako instalatzea. Laborantza herrikoi eta iraunkorra eraikitzeko kanpaina berria martxan da. Ostiralean sartuko gara udazkenean, Meteo Frantzen arabera, estatu mailan inoiz neurtu den bigarren udarik beroenaren ostean. 3 bero olatu izan ditugu 33 egun muturreko beropean, eta udatarian jada temperatura errekorra gainditzen hasi ginen, Biarritzen kasu, 42,9 gradurekin. Lehenetarikoak lehortea pairatzen zentral elektriko txikiak izan ziren, ordurako ekainaren erdirako askok jada beren produkzioa utzi behar izan baitzuten. Usaian baino, bederen 2 hilabete lehenago. Zinez ezoikoa da, zeren beruak aintzina segitzen baitute, euririk ez du egiten, eta ibaiak, errekak berezikit, apalduz jaitsiz doaz. Hidroelektrikak ixtearen arrazoia, arrainentzako utzi behar duten ur emaria errespetatzeko hartu zen. Dena den, urak gutxituak bai, baina aski zegoela ere uste zuten ekoizleek. Bada, pentsamendu bat ministerizetatik eta heldu dena, eta hidroelektrikak kalteek hartzen du ibaiari, eta ez delari bat ere hola, ez eren. Hartu ura desbideratzen dugu zonbait metrotan, eta berriz ibaira doa. Hartu bezen garbi, energia berriztagarria gutienek kutsatzen duena. Baina bero zakarrez gain, eurigabeziak are larriago egin du egoera, 130 prezipitazio gutxiago genuen uztai ondarrean. Irulegiko mastietan erdiak estres hidrikoa zuten ordurako eta 20 herritan urrera bilera murrizketak zituzten. Ur erreserbak pairatzen ari ziren berakadaren aintzinean eta irai eta urrian urredangarrian gabeziak izateko arriskuagatik orotara 85 herritara hedatu zituen murrizketak prefetak Agorri hasieran. Hortzaize eta Arrosara ura kamioietan eramaten ere hasi zen elkargoa, eta laborari eta abeltzainengan ere arrangura eta kalteak jada agerikoak ziren. Jadanik guk izan ditugu lehen piperak ateatu ditugu, eta orai heldu dira, besteak baina arruntikiak dira eta loreak ere lurrea joiten dira, urari ez dute urik, beraz ura behar dikete pixkat. Arrangura epe laburrera eragiten ari zen kalteengatik, baina baita epe luzera izango dituenengatik ere. Bazka, denak idortuak gira, egiatila, ikusten duzuen bezala. Ura behar dila animalieri ereman, zenta ez baita horik. Usaian meditan ura badute, zerriak mendian ditugu, ardiak jautsia ditugu ganden hastian. Hasiak gira belarrak eta ematen, heldoen euko, ez da jes izanen. Nire kezka nagusia orain da, ea ez zia askibiluko duten negua pasatzeko. Hola segitzen badu euririk gabe, erlak bazkatuko beharko dira. Eta hor badugu problema bikoiz bat, alde batetik ez gutxi bildu dugu, beraz diru gutxi eginen dugu, eta bestalde kostako zaigu gure erleak bizirik atxikitzeko zen. Hor, sukrea edo zerbait erusi beharko da, erleak bazkatzeko, beraz, hortan da zailtasuna alde batetik gutxi itea, eta gainera sos gehiago beharko dugu negua pasatzeko. Horren beste eskatutako euria, Agorri erditsuan iritsi zen hainbat tokitan 200 litro metro karratuko ere pilatu ziren Agorriaren 17tik 18rako gauean. Egiazki plazer handia bustitzeko gogoaikin, zeren berotaz aspertuak ginen eta lurrak beharrezkoa du euria erori den hori, eta xantza dugu hemen den goxoan erori dela. Ez eta eskolekutan bazuza eta gauzak emititu, hemen goxoan ari du euriten. Plaztera bai, baina askiez eta aurre ikuspendi makurrenak betetzen badira ere, elkargoak 100.000 ur botila eskatu berri ditu ur sanitarioa gutxienez bermatzeko. Tiegi Patui elkargoko ur zerbitzuaren zuzendari nagusiak Urdin Euskal Herri irratiari baieztatu dionez.
Ostiraleko goizeko 3:04 minututan itzaliko da, galdera eta zalantza asko piztu dituen 2022 da, oraindik ere murrizketekin eta sasoi aldaketak konponduko ez dituen arazoekin, horietako asko gure esku baitaude. Abuztu hondarrean iragantzen Euskal Gaztelu eta Hego Mendebaldekoak festivalaren 5. edizioaren azken kontzertuaren irudiekin agurtuko zaituztegu gaur. Hondarea valorizatzea helburu duen festival honetan, Han Etxegoien abeslaria eta Jean-Marie Ekae gitarjolea aritu ziren elkarrekin Hendaian, eta egun hartako doinuekin ikus-entzuleok bihar arte.